Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, hoi jainko, Timoteo eta Tito santuak apostolutzarako doaiez eratu zenituen, egizu bion otoitzari esker, izan gaitezela mundu honetan zuzen eta jainkozalen, zeruko abarira irits gaitezen. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Titori. Paulok jainkoaren sarbitzari eta Jesu Kristoren apostolu naizen honek gure erlijioaren eta betiereko biziaren itxaropenaren arabera jainkoak aukeratutakoak federa eta egia ezagutzera ekarri behar ditudan honek. Gezurrik ez dioen jainkoak mende guztiak baino lehen agindua zeukan betiereko bizi hau. Eta orain, ordua iritsi denean, garbi agertarazi du. Nere hitzaren bitartez, jainko gure salbatzaileak erabakia zeukan bezala. Grazia eta bakea zuri, Tito, fede berean nere egiazko seme zaitudan horri. Jainko aitagandik eta Jesu Kristo gure salbatzaileagandik. Kretan utzi zaitut, antolatu gabe zeuden gauzak eratzeko, eta hiri bakoitzean agindu dizudan bezala apaizak izendatzeko. Jaunak esana. Zoazte mundu guztira eta hotsegin dariona. Zoazte mundu guztira. Goretxazue jauna atzarri guztiak, goraipa ezazuen herri guztiak. Zoazte mundu guztira eta hotsegin dariona. Sendotu baitu guregan bere maitasuna, eta beti-betiko dago haren legaltasuna. Zoazte, jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatak jaunak beste 72 aukeratu zituen, eta bere aurretik bidali binaka. Bera joatekoa zen herri eta auzo guztietara. Eta honela esan zien, uzta ugaria da, baina langilea gutxi. Egin beraz, otoitz uzta jabeari bidal ditzala langileak bere guztara. Zoazte, begira, arkumeak otso batera bezala bialtzen zaituzte. Ez eraman zeurokin, ez dirusakerik, ez bide zorrorik, ez oinetakorik, eta ez gelditu bidean, inori agur egiten. Etxeren batean sartzen zeratenean, hau izan bere zuen aurreneko hitza, pakea etxerontan. Eta han, pakezko jenderik bada, haien gainean kokatuko da zuen pakea. Bestera berriz, zuen gana itzuliko da. Etxe hartan bertan egon zaitezte, jan ezazue eta edan daukatenetik. Zortza eta langileari bere saria. Ez ibili etxez etxe, herriren batean sartzen zeratenean, ondo hartzen zaituzte, jan ematen dizuetena. Sentatu hango gaixoak eta esaiezuen, hurbil duzue jainkoaren erreinua. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak bi santu ospatzen ditu, San Timoteo eta San Tito. Hain zuzen ere, bik agertzen zaizkigu itunberrian, San Pablok
bakoitzari Timoteori bi eta Titori gutun bat idatzi zizkielako, behar bada gehiago idatzeko zituen, baina itun berrian hiru gutun horiek konsideratzen dira kanonikoak bezala, hau da jardoikoak bereziki inspiratuak bezala. Bi Timoteori zuzendutakoak eta bestea Titori zuzendutakoa San Pablo. Bik bere ikasle bezala, behintzat bere laguntzen izan ziren, bai Timoteo eta bai Tito, batzutan ere konsideratzen da Jesusek 12 apostoluetatik aparte beste 72 zituen, gaur irakurgai honetan entzun ditugunak, berak bere berri ona zabaltzea ere bialdu zituenak, eta nolabait ere bere jarraitzaile nahiko zuzenak zirenak, ez ziren 12 apostoluetakoak, baina bai Jesusek egiten zituen eta gauzak eta egiten zituen sarmoiak eta entzutera maiz joaten zirenak 72 horiek. 12 apostoluen izenak ez diren bezala, beste horienak ez ditugu ezagutzen, gehienenak ez, behintzat batzuk bai, badakigu Lukas, horietako bezala, edo Markos, horietakoa zan, ematen du baita ere Emauseko ikasleak, 72 horietakoak izan zitezkela. Orduan ez dazkegu, baina badakigu talde hori bazegoela. Eta Timoteo eta Tito seguru esko ere nahiko gertukoak izan ziren. Hau da, Jesusek erakutsitakoan modu oso gertukoan ezagutzeko aukera izan zuten bi santu hauek. Horregatik hasieran izan ziren San Pablorekin batera, ez bakarrak, baina bai halako garrantzi berezi bat izan zuten bi pertsonai, Timoteo eta Tito, gaurko egun honetan ospatzen ditugunak. Kontutan izanez, nik 3 gauza esango dituzke. Lehenengo kristau haietan sekula baino gehiago beti, baina ordu sekula baino gehiago ohartzen gara Eliza, fedea, kristau biziera aurrera dijoazela jainkoikoaren indarrak muituta. Ez gizakien indarrak, edo diruak, edo botereak, edo indar militarrak, ez jainkoikoaren graziak eramaten du aurrera bere Eliza, bere fedea, kristau biziera. Eta hor ikusten ditugu pertsona hauek. Ez zuten inongo botererik, ez zuten inongo aberastasunik, persekuzioak, jipoiak, goseak, denetik pasatu behar izan zituzten, baina halako konbentzimendu sakon batekin. Eta haiek egindakoak akaso ez berehala, baina denak bere fruitua eman zuen. Bigarren gauza, aipatu lehikena baita ere, bi santu hauek ospatzen ari geran, egun hauetan da zeinen garrantzia handikoa den jainkoikoaren izan. Eta 3 gutun hauek, lehen aipatu ditudanak, jainkoikoaren hitz bezala konsideratu ditugu. Horregatik, eduki zuten halako revelazio berezi bat Timoteo eta Tito. Eta azkenik, haiek egindako lan hori batez ere egin zuten konbentzimendu sakon batekin. Eta da, haiek ezagutzeko aukera izan zuten berri ona, Jesusen mezua ez zezaketela haientzako bakarrik gorde, baizik eta konpartitu behar zutela besteekin. Hau da, evangelizatzaileak izan ziren. Eta gogorazten dugu kristau guztiok izan behar dugula evangelizatzaile. Jakina, besteak errespetu handiz tratatuz eta haiek pensatzen dituztenak, baina baita ere eta sekulanez inposatuz besteak behartuz edo gurea ezarriz indararen bidez edo holakorik ez, baina bai eukibakola kristauak halako borondate bat bihotzean berak jaso duen gauza eragori Jesusen berri ona, bere salvazioa, jainkoikoaren maitasuna besteekin konpartitzekoa.
eskatzen diegu Timoteori eta Titori haiek eukizuten irrika horretatik guri ere pixka bat eman dezaketela. Eta egin ditzagun orain gure eskaketak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan gaixorik dauden guztien alde Jaungoikoak osasuna eman dezaiela, indarra eman dezaiela, eska dezaiela Jaunari. Eta gure hildakoen alde gaurko mezasantuan bereziki gogoan hartuko ditugu Mikaela Soroa, Miguel Nieve, Santiago Xukuntza, Juan Jose Villabona, Maria Eugenia eta Juan Fermin. Jaunak bere baita hartu eta handik gure aldetik izaten eska dezaiela Jaunari. Entzuna eta honak bihurtzez egiten dizkizuko eskaria Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoan Maria Jaungoikoen eskaintzerakoan. Begionez, begira Jauna gure eskaintzari. Gu santu egin gaitzala, Tito eta Timoteo santu egin zituen bezala eta salbatu Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egokira bai eta zuzen honak eta beti zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz santu Jaungoikoa guztiekin beti ereko horri. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Tito eta Timoteoren jaiogunean poz
askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire horretarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako. Eta alik eskatzen dizugu Kristoren gorputzokoak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin behitzala. Gogoan izan gauna, mundu guztiak zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasunora Frantzisko gure itasatuarekin, Frantzisko gure hartzagarekin eta gizkizon guztiekin batean. Gogoan izan gauna, bizteko itxaropenean honetan gure senteak eta hildako guztiak. Bereziki, Miguel Nieve, Mikaela Sodoa, Santiago Sukuntza, Juan Jose Villabona, Maria Eugenia eta Juan Fermin, arritzazu zure aurpegiaren horretan. Errokizak ezkinduaren, guk guztiok betiko bizitzen itxenezagun, Jaimikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose Belesanarekin, Apostolu santuekin eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jagoiko albuztiko hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztiak gizarti eta gizarti guztietan, salbatzaileak, agindutan erakutsiaren jarraituz, bildur gabe esan ezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etorri zure arraikoa, egin beti zure naia zeruan bezala emain duzu gaurrak notako hokia, arkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei markatzen dira eta ez zure taldean, baina atera gaitzazu. Atera gaitzazu gaurra gaitz guztietatik. Emain duzu bakea gure egunotan. Zure errokiari eskartekakotik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure espada apostoluei bakea usten duzuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala emai duzu elizari bakea, eman batasuna, errege bizitza, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea bete zuekin. Baina zuen bakea ekarri eskurikoan. Hangoikoarekin dutxal, zundetzen dezugu. Una hemen hangoikoarekin dutxala munduko pekatuak egiten duena, zoriontsuak jaunaren mailatuak. Jauna, ez naiz, inoz dut etxean sartzeko, baina santzuz bat eta sartzen.
mundu sakramentuak indar gaitzala sinismen horretan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez jaun zuekin bere ikasaitzatela jainko guztiak gaitak eta semiak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bagean. Berrogeita sei.